Oñatiko elkarrezi ikastetxean Herberetatik etorritako 12 ikasle eta 2 irakasle dituzte aste honetan, elkartruke programa baten barnean. Elkartruke programa horren helburua da bi herrialdeen arteko ezberdintasun eta berdintasun kultural eta soziala aztertzea. Horretarako, bertako eta Herberetako ikasleak elkarlanean arituko dira. Ikasleek bi herrialdeetako hainbat arlo hartuta ikerketa fase bat egin beharko dute, eta ondoren alderaketa. Hori burutu alizateko hainbat ekintza prestatu dituzte, sukaldaritza tailerra, kirolak eta irteerak besteak beste. Sukaldaritza, esando gastronomia, sukaldaritza, orokorrean kultura desberdintasunak antzematia. Ikasleak ikustia ze desberdintasun dagoen, hemengo ohituren artean baita ez, hemen bizi direnean familixetan, ze ohitura daren eta hara joaten direnean ze ohitura daren, eta gauza horiek alderatzea, eta horren inguruko ikerketa sakon bat egitea. Maite Gantxegik esan bezala, behin ikerketa eta konparaketaren faseak eginda, proiektuaren aurkezpena egin beharko dute ikasleek Goirleko udaletxean, Herbeeretan. Bertan, alkate eta zinegotzien aurrean azaldu beharko dute proiektua. Dagoeneko aurkitu dituzte ezberdintasun batzuk. Hala, Herberetatik etorritako ikasleek esan digute, janariak eta hemengo etxeek harritu dituztela gehien. Horretaz gain, baita hemengo herritarrek duten askatasunak ere, Holandan askoz planifikatuagoak direla esan digute. En País Vasco la gente son muy... Hemengo askatasunak harritu nau gehien, Holandan jendea planifikatuagoa da. Ohitura desberdinak izan arren, beraien artean oso ondo konpontzen direla esan digute, nahiz eta hasiera batean pixka bat zaila egin zaien. Hasiera nahiko zaila zan eurakin berbaik eta hola, ze nahiko lotateta guzen, eta azkenean guretzat hasiera baten itxezaguna zean. Baina gero jaduketan zoiaz, hizkuntziak entadana eta nahiko harremanoena. Holandatik etorritako ikaslek ere gustura daudela esan digute. Es muy bien. Dugun harremana oso ona da, familia eta baita ikasleak ere oso jatorrak dira. Esperientzia oso aberasgarria dela adierazi dute bai elkarreziko irakasleek eta baita Holandakoek ere. Izan ere, hizkuntzez gain, beste hainbat gauza ikasten dituzte ikasleek familietan egiten duten egonaldian. Aprenden cosas de la cultura vasca, pero nosotros creemos que... Euskal Herriko kultura nolakoa den ikasten dute, baina horretaz gain, familietan hemengo ohiturak ere ikasten dituzte, eta horrek hazten laguntzen die. Los costumbres y también añade en su crecimiento adulto.